Hau paiolistak, saretatik asko eskatu idazue euskarari buruz tipsak emateko. Eta bideo honetan 10 tip emango ditut. Barrura bideoa. A ber, zer daukagun hemendik. Lehenengoa, ergatiboaren erabilera. Zer erraza den hau, adibidez, nik Inigo naiz. Bale. Ni Inigo naiz. Guazen bigarrena. Ikusten duzuenez, taula labur eta polit hau, aditzen lehenengo ataletariko bat da. Eta hau korapio hauekin, oso ondo pasatu alduzu. Edo beste aldetik, negarregin. Ahoskera. Ahoskera ezinbestekoa da. Adibidez, dori egiten duen bezala, baleekin. Nosotros queremos encontrar. ¿Qué estás haciendo? ¿Qué está? Ulertu duzue? Guazen hurrengora. Laugarrenik, zer esan aldut euskainolari buruz. Ez erabili demontre. Zer da? Bainak. Lekak esaten da. Edo ordenadorea. Zoazte pikutara, hombre. Zoazte pikutara. Bosgarrena. Irakurtzea. Mota askotako liburuak daude. Eta gure hiztegia aberasteko baliagarriak dira. Irakurri alduzu, adibidez, liburu hau. Ala, liburu hau. Edo, liburu hau. Guazen hurrengora. Seigarrena. Euskal izen abizenak praktikatzea gomendatzen dizuet. Adibidez, Zabalgo aberasturi, Mendikoetxe, 2000 years later. Jauregi berri. Zazpigarrena. Euskara kontrolatzeko, gure egunerokotasunean erabiltzen ditugun esamoldeak ala hitzak erabili ahal dituzu. Ala nola txakurtzea. Edo, gero arte, Mari Carmen! Zortzigarrena. Euskaraldian parte hartu. Euskaraldia ospatu. Eta aho bizi bihurtu. Hitz egin dezakezu euskaraz, zure auzokoarekin edo ogidunarekin. Haupa, zer moduz, eman txapata bat, mesedez. Bederatzigarrena. Euskaldun ezin hobe bat izateko, aibala erabili behar duzu. Aibala patxi, zenbat denbora elkar ikusi gabe. Eta 10garrena, ideiarik best, apuntatu euskaltegi batera. Bueno, jolistak, eskerrik asko bideo hau ikusteagatik. Like, komentario bat utzi, eta hurrengo bideo arte.